bat biru, probatzen, bai? Hemen Joxemiel Barandieran, ata hundio zuzenean, nire bizitzako unerik esanguratsuenen berri emateko. Familia apal batean jaio nintzen, oso herri eder eta xarmangarri batean, kondeira fantastiko zinguratuta. Baina egun batean, herritik joan nintzen, ikastera. Nire lehenengo indusketa lanean, Euskal Herriaren historia aurreak eta euskal mitologiak lotura estua dutela erakutsi nahi izanion munduari. Leze txiki aztarnategiko indusketa hasi nituen. Lan horretan laguntzeko ikasle talde bat bildu nuen, bokazioa zutenak eta asmo honekoak denak ere. Zorionez, horretan hasi berriak ziren Jesus Altuna, Juan Maria Pellaniz eta Inazio Barandiaran gazteak, eta horiek batu ziren nire indusketa taldera. Indusketa kanpainekin lanean jarraitu nuen Urtiaga, Leze Txiki eta Izpitarte kobazuloetan, eta baita Arabako eta Bizkaiko hainbat lekutan ere. Gazte hauek azkar hasi ziren beraien kontura indusketak idatzen eta ikasketa katedrak betetzen, baita bere ikasle eta jarraitzaileak erakartzen ere. Horrek, Euskal Herriko historia aurreari behar zuen bultzada eman zion. Ikerketa hauen ondorioz, Labarrarteko euskal santutegi batzuk agertu ziren. Esate baterako, Altxerriko eta Ekaingo kobazuloetan topatu diren bisonte eta zaldien labar pinturak.